Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 6 izateko 3 minutu falta diren honetan, Poloniak eta Holandak Eurokopako demultzoan jokatu duten lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Holandarentzat izan da, 1-2 emaitzarekin, eta honen bestez pronostikoak bete ditu selekzioak. Hamaikakoekin hasiko gara, lehenik eta behin. Polonia honelaxe atera da 3-5-2 sistemarekin. Szczesny izan da ATP-an, 3 erdiko atzelarirekin jokatu du. Bednarekek eskuinaldetik, Kiwi horrek ezkerraldetik eta erdian Salamon izan da. Euskarri moduan Romanchuk, zelai erdian Sismanki eta Zielinski, hegaletan eskuinaldetik Frankowski eta ezkerraldetik Zaleski, eta goian Adam Buksa eta Urbanski izan dira. Holanda berriz 4-2 bateko sistemarekin atera da. Verbruggen izan da ATP-an, Ake ezkerregaletik, Dumfries eskuinegaletik, Van Dijk eta De Vrij atzealdearen erdialdean. Euskarri bikoitza osatu dute Bermanek eta Schoutenek. Apur bat aurreratuago erdipuntan izan da Reinders. Gakpo, asko hitz egingo du gaurkoan Gakpotaz, ezkerraldetik jokatu du gaurkoan, Xabi Simonsek eskuinaldetik eta goian erreferentzia moduan Memphis Depay izan da. Norgehiagoka pixka bat orokorrean hartuta esango dugu Eurokopa honetan momentuz 5 norgehiagoka jokatu dira, orain hasiko da bestea Eslovenia eta Danimarkaren artean, baina orain artean 5 norgehiagoka jokatu dira, eta 5 norgehiagoka hauetatik onena hause izan dela. Orokorrean hartuta behintzat, onena hause izan da. Aukera asko izan dira, partida bizia izan da, erritmoarekin joan da, eta halako partidak zaleak eskertzen ditu, zalantza izpiri gabe. Hasieran Holanda hasi da dominatzen, nahiko nabarmen gainera, eta aukera batzuk ere izan dituzte. Gakpo izan da gehien bat nabarmendu den jokalaria. Askotan Holanda, lotu izan dugu baloia atzetik irtetearekin, Cruyffen joko famatu horrekin, baina gaurkoan oso bestelako jokoa egin du. Askoz ere joko zuzenagoa egin du, atzetikan tarteka saiatzen ziren irteten, baina Poloniak ere hori bazekien, tarteka noski atzetik irtengo zela Holanda, eta horregatikan ez du presio itxua ere egin, baina pixka bat presio altu xamarra bai, eta horrek Holanda bere hegaletako jokalariak nabarmen bilatzera eraman du. Xabi Simons behar bada izkin egiterako garaian eta ez da jokalaririk abilena, bai ordea Gakpo. Haze partida jokatu duen batez ere lehen zatian Liverpooleko jokalariak, nola mugitu duen baloia, zenbat burua uste sortu dizkion Bednarek eta Frankowskiri, benetan ikeragarria izan da Gakporen lehen zatia, eta oso kontutan hartzeko jokalaria Eurokopa honetan zehar. Gerora baina, pixkanaka Polonia ere, hasi da aukerak sortzen, eta hor hasi da pixka bat partida polit ipintzen. Egia da, Holandak hasieran zapaldu egin duela, pare bat 3 aukera nahiko nabarmen izan ditu, eta hainbatean norgehiagoka hasiera horretan ere Szczesnyren figura aipatu beharra daukagu, pare bat baloi edo atera baititu ikeragarri zailak eta Polonia salbatu egin dutenak, baina hortikan aurrera beste aurrera pauso bat eman du, jada zelai erdiko jokalariak ere gehiago agertzen hasi dira, baloia ateratzerako garaian Holandaren presioa ere hain altua ez izan da, eman dio bide baloi luzeak ipini eta hegaletako jokalariak apur bat bilatzeko. Zielinski bezalako jokalariak oso garrantzitsuak dira, egia da gaurkoan Robert Lewandowski aulkian zela, baina ez duela minuturik jokatu Bartzelonako aurrelariak, eta hori noski faltan bota du Poloniako selekzioak, baina hortxe, baloiarekin ongi aritu dira, ongi mugitu dute baloia, batez ere zentzuarekin goian bilatzen zituztenean ere nabari da oso ikasia daukatela joko hori poloniarrek eta hegaleko jokalariak.
bilatzen zituzten, eta azkenerako 16. minutuan Zielinskik lehen zutoinera ipinitako baloi bat Buksak errematatu buruz eta lehen gola egin du. Egia esan etzen, partidan espero zen gidoia, Holanda gehiago izaten ari baitzen, eta argatik, ikusiko dugu pixka bat zer eraman duen, zertara eraman duen honek Holanda, gol honek, ze normalena behintzat Holandak oraindik ere dominatzen jarraitzea, baina Poloniak gola egin du, eta Holandari are gehiago bortxatu dio erasora joatea, jada ongi jogatzen ari zen, hor istripu txiki bat izan du, gainera ez da gaizki defenditutako jokaldia izan, pentsa Dumfriesia 2 metroko jokalaria dela, Buksa ere ez da txikia, baina ez da Dumfries bezain altua, eta hala ere buruz irabazi egin dio nabarmen xamar, eta Holandak ez zuen ezer zuzendu behar, egin batean, behar bada hor atzealdean baloi geldietan eta erneago egon behar zuela, baina orokorrean ongi jokatzen ari zen, aukerak sortzen, bere jokalari garrantzitsuenak, Gakpo eta Memphis bera ere, ez naiz eta gaurkoan, Memphisi kosta zaio zehaztasuna edukitzea, ez du golik egin gainera, eta ez da izango aukerak ez dituelako izan, Memphis Depay, baina horren ondoren, horregatik beste partida bat hasi da, oso ezberdina. Polonia jada lehen gola egin du, eta, helburua noski jarraitzea zuten, bide berdinetik, bazekiten ezin zirela atzean sartu bestela Holandak hortikan minikeragarri egingo ziela, baina hala ere Holandak oso atzean sartu du Polonia, beste martxa bat sartu diola esan daiteke Ronald Koemanen taldeak, oso bizi mugitu dute baloia, eta horrek Poloniako atzealdea ere une askotan eta leku oso konprometituetan nahastera eraman du, eta horregatik Holandak aukera asko eduki ditu, eta hainbat aukera eduki ostean, Gakpok, Depayk, hor eduki du Gakpok bat Szczesnik oso ongi atera duena, Memphisek beste bat gora bota duena, Xabi Simonsen baloi gidatze baten ostean, baina azkenerako 29. minutuan Akek Gakpo ongi bilatu du, honek are azkanpotik eman, Poloniako atzelari bati eman dio baloiak, baina sare artera sartu da, eta horren ondorioz bana berdindu du eta merezitako berdinketa eskuratu du gainera. Hortikan aurrera, aukera ugari izan dira, baina lehen zatia honelaxe amaitu da, banako emaitzarekin, eta gero, aldaketak etorri dira, ez? Simaski kendu du kasu honetan Poloniak, zelai erdian egia da, asko etzelari jokatzen, baina bai beste freskotasun bat behartzuela alde horretatik Poloniak, eta horregatik erabaki ona hartu du Probiers entrenatzaileak, eta hor Simanski atera du eta Moder sartu da. Moderrek ez du parte hartzeko aukera handirik ere izan, gero beste bi aldaketa ere egin ditu, Poloniak egia esan oso azkar egin ditu aldaketak, bazekielako fresko zeuden jokalariak sartu beharrak zituztela Holanda oso ongi jokatzen ari zelako, oso ongi, norgehiagoka dominatzen ari zen gainera, eta oso erne ibili beharra zeukan Poloniak edozein baloietan, eta bigarren zatian ere, pixka bat lehen zatian ikusi dugun gauza berbera ikusi dugu, ez? Holanda hasieran nahiko dominatzaile, Poloniak ere tarteka kontraerasoren bat edo beste harrapatu du, baina hala ere gaurkoan Holandako atzealdea aipatu nahiko nuke, batez ere Virgil van Dijk lehen zatian oso erne ikusi dugu baloi guztietan, Poloniak gora bota dituen baloi guztiak oso ongi jarraitu ditu eta oso ongi moztu ditu, eta hori Holandarentzat oso albiste ona da. Virgil van Dijk bezalako jokalari batek halako maila erakustea eta horrela aritzea oso gauza positiboa da, zalantza izpiri gabe. Gero esan dugu, 55. minutuan Urbanski eta Roman Txutx kendu ditu, Sliz eta Siuderski sartzeko. Aurrealdea beste
zerbait behar zuen, ez? Bigarren zatian, lehenengo zatian ere aukera oso garbiak ez ditu sortu Poloniak, baina bigarren zatian ia erasoan falta zitzaiola ikusten zen, ez? Beste pikardia hori edo, eta pikardia hori falta izateak, noski Urbanski kentzera eraman du, eta Roman Txutxere atera du, zelai erdiari freskotasuna eman nahi izan dio gaurkoan Probiersek, bigarren zati horretan, batez ere Holanda dominatzen ikusten zelako eta fresko zeuden jokalariak bai edo bai behar zituelako Poloniak. Gero norgehiagokak horrelaxe jarraitu du, Holandak esan dugu aukera asko sortu ditu, garbiak, gainera alde horretatik oso talde vertikala ikusi du, eta hainbatean ni behintzat pertsonalki harritu nau gaurkoan Holandak, bagenekien, multzo honetan favorito zela sailkatzeko, baina ez nuen hain maila honean espero, eta ikusiko dugu aurrengo norgehiagoketan nola jarraitzen duen, baina gaurko aurkezpena behintzat, Holandarena, iaia bikainekoa izan da. Gero 72. Minutuan Berman eta Xabi Simons kendu ditu, Bermanen norgehiagoka esan daiteke Holandak tarteka jokatu duela zelai erdian, baino asko egaletatik jokatu du, Ake eta Dumfriesen menturan ibili dira, eta gero Memphis area barruan zorrotz ibiltzen zen, eta horren ondorioz Bermanek ez du parte hartzeko aukera handirik izan, eta bere ordez Wijnaldum atera da, jokalari fisikoagoa, veteranoagoa baita ere, eta Xabi Simonsen ordez berriz Donil Malen. Xabi Simonsen inguruan esan behar dena da gaurkoan, ez dela agertu. Egalean eskuin aldetik aritu da, baina apenas ikusi dugu jokalari holandarra, eta hori izan da noski aldatzeko motiboetako bat, eta bestalde batetik ere Holanda jokatzen ari zen bezala, eta ikusita Polonia pixkanaka energia gastatzen ari zela, fresko zeuden jokalariak sartu beharra zeuzkan, baina oso ongi alde horretatik Ronald Koeman gaurkoan, oreka bilatuz, ez erasoko jokalariak erabat aldatuz, baizik eta funtzionatzen ari zena, kasu honetan naiz eta bigarren zatian presentzia handirik ez duen izan Gakpo hortxe mantendu du, eta gero Wijnaldum sartu du, eta Malen sartu du Xabi Simonsen ordez, baina Gakpo hortxe mantendu du bere tokian, eta alde horretatik ongi Ronald Koeman. Gainera Malen dezente bilatu dute, bigarren zatian esan daiteke Malen atera denetik Holandak egaletatik beste freskotasun bat izan duela, baina esan dugu Gakpo ere asko ez da agertu, eta 78. Minutuan Zielinski kendu du, Zielinski gorabera asko izan ditu gaurko norgehiagoka honetan, ez? Hasieran apenas agertu da, egia da Poloniak ere etzuela ia baloi jabetzarik, gero Poloniak jokoa eraikitzerako garaian eta erasoak eraikitzerako garaian eta oso jokalari garrantzitsua izan da, eta ikusi besterik ez dago, goleko pasea korner baten ostean berak eman duela, ezta? Gero, 81. Minutuan Gakpo eta Memphis kendu ditu, esan dugu Gakpo lehen zatian Holandako jokalari onena izan da, benetan Holandarentzat oso albiste ona da, alako vertikaltasuna duen, eta bitan pentsatu gabe jaurtitzen duen alako jokalari bat edukitzea, gero asmatuko du gehiagotan, gutxiagotan, baina beti atea du buruan Gakpok, eta hori oso garrantzitsua da. Eta bere ordez Frimpong Europa Ligeko Atalantarekin izar nagusia, gogoratuko dugu 3 gol sartu zizkiola Bayer Leverkuseni, eta Weghorst, ez dakit nola esaten den, baina horiek atera ditu, eta Memphis kendu du, Memphis agertu den jokalaria izan da, Holandari uste dut, Holandarentzat oso jokalari garrantzitsua izango dela Eurokopan zehar, baina gaurkoan ez du bere eguna izan, inondik inora ere. Eta 83. Minutuan etorri da garaipenaren gola, Weghorst sartu du, eta oso gol garrantzitsua izan da Holandarrentzat, hor area barruan ez du barkatu Weghorst, eta aurrelari peto baten gola egin du zalantzari gabe, eta
gaurkoan esan daiteke Ronald Koemanek aldaketekin asmatu duela, Weghorst atera du 81. eta 83. gola egin du, egia esan aurrelari peto-petoa da Weghorst, eta hor erakutsi du, eta bestea Frimpong, horixe, ez du protagonismo handirik izan, jada gainera Holandak partida hortxe itxi du, eta hortikan aurrera ez da ezer handirik pasa. Polonia jada erabat etxita, kolpe handia izan da, gainera 85. minutuan Salamonek min hartu du eta Berezinski atera da bere ordez, Salamonen norgehiagoka, Polonia atzealdean nahiko ahul ikusi dugu, Holandak aukera asko sortu dizkio, gehiegi aukeran, eta hori hobetu beharra daukate hurrengo norgehiagoketarako, eta azkenik Akek kendu du eta Van de Ven sartu, Akek ere partida oso ona egin du, asko igo da, baina ez itxuki ez da erabat erasora joaten den jokalaria, baizik eta oso jokalari moderatua da, hor tarteka erasoan, tarteka atzealdean, eta horrek oreka handia ematen dio Holandari. Hauxe beraz esan beharrekoa, Holandaren lehen 3 puntuak, beraz ez ustekorik ez lehen norgehiagoka honetan, urrengoan gehiago izango duzu, hauxe izan da guztia, bitartean on izan, agur.